Euskal Herria Palestina sarea duela 3 urte sortu genuen. Hain zuzen, Palestinako ehunka eragilek eskatutarikoari jarraituz, Euskal Herrian ere nazioarteko boikot, desinbertsio eta zigor ekimena indartu asmoz. Honela, Palestinarekin elkartasuna sustatu eta palestinarren eskubideak bermatu artean Israel presionatzea du xede egitasmoak. Etengabeko auzolan honetan, bertan batzen garen eragile, alderdi eta sindikatuok aurtengoan maiatzeko Nakba egun adierazgarriaren baitan, aste osoa iraungo duten ekimen eta agerraldiez gain, Palestina Euskal Herria egunaren berri ematera gatozkizuen. Gaurkoan, atzerritik heldu zaizkigun lagunen ordezkari gizan, Ilan Pape historialaria eta Israelgo apartheid erregimenaren aurkako mugimenduaren erreferente garrantzitsua dago gurekin. Jarraian, gaurtik hasita izango ditugun ekimenen berri emango dizuegu. Gaur, asteartea, maiatzak 14, Gasteizen 7etan Ilan Papek hitzaldia eskainiko du Aldabe gizartetzean. Arbizun berriz, agerraldia egingo dute sakanako hainbat udalek, boikot, desinbertsio eta zigor ekimenari sustengua emateko. Eta Bilbon bertan, gastronomia tailerra izango da ikatenean 6etan. Baztanen amaitzeko, porrotzen bizita izango dute arratzaldean, eta 8etan, baztango eragileek palestinarrei elkartasunez agerraldia egingo dute. Asteazkena, maiatzak 15 Iruñean, Ugnan 11:30 Jon Bennett, Eskoziako boikot, desinbertsio eta zigor mugimenduaren ordezkarita irakaslea eta Ilan Papek hitzaldia eskainiko dute, eta 8:30 berriz Iruñako Gurutze Plaza institutuan. Elizondon, preso politikoak Palestinan eta Euskal Herrian hitzaldia izango da 8etan. Osteguna, maiatzak 16, Bilbon, boikot akademikoaren inguruko mintegiaren baitan, 9:30 11:30 apartheid sisteman hezkuntzaren garrantzia sarituko dira, Hector Grad eta Haidarrei, Al-Aqsa Gazako Unibertsitateko irakaslea. 11:00 ordu boikot akademikoaren inguruan solastuko dira Agustin Biloso eta Haidarrei. 9:30 8:30 berriz, Europako Unibertsitate desberdinen esperientziak izango dituzte hizpide Jon Bennett, Laia Jouri, Tom Jaiki eta Lidon Sorianok. Urretxu Zumarragako gaztetzean berriz, Adel izango da arratzaldeko 6etan. Ostirala, maiatzak 17, Bilboko La Bolsan 10etan Jon Bennetten laguntzarekin UEUko boikot akademikoa nola gauzatu tailerra izango da. 9etan, Kulturaktua musika jaialdia izango da Adarrotz, Palestinian Unit eta Maizadau taldeekin Bilborroken. Donostian, arratzaldeko 6:30 Koldo Mizelenan hitzaldia eskainiko dute Jon Jaiki eta Jon Bennettek. Maiatzak 18, larunbatean, Palestina Euskal Herria eguna ospatuko dugu Elizondon. Egun osoan zehar, hainbat tailer, erakusketa eta Euskal eta Palestinar dantzak eta horren txokoa izango dira. Horrez gain, 11etan James Petras eta Adela Abu Salemek solasaldia egingo dute. 12etan, herrirarekin batera elkarretaratzea egingo da herriko plazan. Preso palestinarrak etxera, giza eskubideak, irtenbidea, bakea, euskal presoak Euskal Herrira lelopean. 12:30 ekitaldia izango da sarearen eskutik. Ondoren, baskaria izango da eta Fermin Valentziak kantaldia eskainiko du. 8etan, Maizadauren kantaldia izango da eta 10etan kontzertuak izango dira Palestinian Unit, La Jodedera, Kasu, Tirri Antairi eta Alden eskutik. Honera beraz, Euskal jendarteari dei egiten diogu aste osoan egingo diren ekimenetan parte hartzera eta palestinarren eskubideen alde lan egitera boikot, desinbertsio eta zigor kanpainarekin bat eginez.